Gaztelugatxe, Bizkaiko kostaldean kokaturiko uhartea da, zehazki Bermeo eta Bakio artean. Hemen, Game of Thrones telesail ospetsua grabatua izan da. Gaztelugatxe ondoan, akatze ituriko beste uharte bat dago. Eta bien artean, biotopo babestu bat eratzen dute. Uarte handiaren puntan, San Juani eskainitako ermita txiki bat dago. Bizkaiko kostaldeko zati hau latza da. Itxasoak higadura sortzen du arroketan. Arkuak, leizeak eta tunelak sortuz. Igotzeko, bi arko dituen zubi batetik pasatu behar da. Orduan, 241 maila dituen eskaileretatik igo. Bide guztia, bi akrutizez beteta dago. 12 gurutze daude guztira. Tradizioa izan ohi da, gora heltzean, kanpaia hiru aldiz jotzea. Esfortzuaren simbolotzat hartuz. Hala ere, esfortzuak merezi du. Euskal Herriko biztarik hunkigarrienetarikoa baita. Bilbo, Bizkaiko hiriburua da. Bertako eraikuntza garrantzitsuenetarikoa Guggenheim Museoa da. Franco Gehrig diseinatu zuen, eta 1987 urtean ireki zen. Arte garaikidea ikusgai jartzen du. Museoan, izen garrantzitsu askok erakutsi dituzte beraien obra, eta gaur egun, motanetako importantenetarikoa da. Titanio plantxas, kristaleko ortiniz eta kareharriz eginda forma lerromakur eta bihurrituz osatua dago. Museoa, laku txiki batek inguratzen du. Urtean, 1.000.000 pertsona baino gehiago bisitatzen dute Guggenheim Museoa. Pelikula ugari grabatu dira museoaren inguruan, baina ezagunena James Bond pelikula izan zen. Kanpoaldean, lau obra iraunkor daude, Mama, Pupi, El gran árbol y el ojo eta Tulipanes. Barrualdean berriz, beste hiru daude, La materia del tiempo, Instalación permanente eta Serpiente. Pupi, 12 metroko txakurkume baten eskultura da. Jeff Konsek diseinatu zuen, eta West Hill Terrier arrasakoa da. El gran árbol y el ojo Anis Kapurrek sortu zuen, eta altzairu erdoil gaitzez egindako 73 bolek osatzen dute. Mama eskultura 10 metroko armiarma bat da, brontzez, marmolez eta burdinez osatua dago. Eskultura museoaren atzeko aldean kokatuta dago, eta bere hanken azpitik pasa daiteke. Zumaia, Gipuzkoako udalerria da. Kostaldean kokatuta dago, eta 10.000 biztanle inguru ditu. Zumaiako gauzarik garrantzitsuena, bertan dagoen Flisa da. Flisa, arroka sedimentario sekuentzia bat da. Geruza gogorrak eta bigunak tartekatzen dira, eta tolesdura geologikoen ondorioz bertikalki kokatzen dira. Zumaiako Flisa, nazioarteko erreferentzia geologikoa da. Kretazeoaren eta tertziarioaren arteko muga, eta paleozenoaren eta eozenoaren arteko muga, bertan azaltzen baita.
Hondartza Zumaiaren atzekaldean dago, eta bertan Urola erreka itsasoratzen da. Game of Thrones telesaia Zumaiako hondartzan grabatu zen. Udan ikusi ahal izango dira bertan grabatutako tomak. Hondartzaren gainaldean San Telmo ermita aurkitzen da. Ermita honen lehenengo aipamenak 16. Mende ingurukoak dira eta marineren patroiari eskainia da. Getaria, Zumaiatik oso hurbil dagoen herria da. Oso ezaguna arrantza eta marinelen historia zabalagatik. Bertakoa zen Juan Sebastián Elkano, munduari bira osoa ematen lehenengo gizona. Arrantza gaur egun ere oso garrantzitsua da Getariako ekonomian, eta bertako enpresa gehienak itsasoarekin lotuta daude, turismo eta trakunlinarekin batera. Getariako portuan, 8 apellidos vascos filmaren zati bat grabatu zen. Oso arrakasta handia zuen zinemetan.